Paper birziklatua. 3 hileko honetan antzinarroa lantzen egon gara eta zibilizazio desberdinak ikusi ditugu. Garai horretan sortu zen papera eta hori nola egiten den jakimina sortu zaigu. Ikertutakoaren arabera, garai haietan landare zuntzak erabiltzen zituzten, edo horriekin egindako pasta. Gaur egun ere oinarrizko lehengaia berdina da, baina fabriketan egiten da makina handiak erabilita. Oraindik asko erabiltzen denez, bota ere asko egiten da. Hori dela eta botatako papela nola berrerabili eta berriro papela sortu ikertu genuen. Orduan, papel birziklatua nola egin topatu genuen eta material hau behar da. Markoak, kubo bat, papel zaharra, ura, irabiagailu elektrikoa. Lehenengo papel zaharrekin zatiak egin eta urez betetako kuboan jarri. Denbora tarte batez utzi papela diguntzeko. Ordu batzuetan horretan utzi ondoren irabiagailu elektrikoarekin dena txikitu pasta bat lortu arte. Pasta egin detakoan eskuarekin hartu behar den kantitatea ura kendu eta markoan jarri. Markoetan oso ondo zabaldu pasta eta ahal den ur kantitate gehiena kendu. Markoak betetakoan lehortzen utzi. Jarritako kantitate edo kendutako uraren arabera denbora gehiago edo gutxiago beharko du lehortzen. Lehortutakoan papela erabiltzeko moduan izango dugu.